kutxa bat nahi dizut egin. Lehenik, kalabazaren aurpegien non egingo dugun aukeratuko dugu. Jarraian, kalabazaren goiko tapa mosteari ekingo diogu. Beti ere kontuz egiten dugula, ez mosteko, ez gu, ez da kalabaza nahi ez dugun lekutik ere. Ez ezaten, ies egin, i-in. Gogorik ez duzu, jada arnasteko. Mamu artean, bizizara dagoeneko. Eta zure sustraie... Kalabazaren txapela kendu dugunean, barneak usten hasiko gara, eta horretarako eskuak erabili ditzakegu. Gainera, barruan topatuko ditugun haziak, egunkari paperean lortzen usten baditugu, urrengo udaberrian kalabazalandareak ereideko erabili ditzakegu. Artu aizkora eskubiekin. Barneak utxik ditugularik, kalabaza garbitu dezakegu. Eta ostean, aurpegi forma ematera pasako gara. Nor bere gustuen arabera, aurpegi beldurgarria jardi ezaiokegu kalabazari. Hor baina ireki arte, ez palak lehertu arte, zure hitza, bizitza itxa, itzali arte. Bukatzeko, kalabaza pixka bat gehiago garbituko dugu, eta barruan kandela pizturik sartuko dugu. Txapela jarri eta agune ilun bat argistatzeko prest egongo da gure kalabaza. Erreza ezta, animatuko altzara zu ere ohitura zaharrak berreskuratzen? Eta zuk, zer ospatzen duzu?